Urdaburutarrak. Urdaburu jauna, Jon eta Josu semeekin bizi zen etxe polit batean. Eta etxe politaren ondoan, lore politak zeuzkan lorategian, eta auto polita estalpe batean. Etxean, emaztea zeukan. Tira lastana, gosari hori, oihukatzen zuen goizero, bere lan zoragarrira abiatu baino lehen. Tira ama, gosari hori, oihukatzen zuten Jonek eta Josuk, beren eskola txoragarrira abiatu aurretik. Joaten zirelarik, Urdaburu andereak kutsaduak gosariko plater guztia garbitu, alfombretan zurgagailua pasatu, oheak jantzi eta lanera abiatzen zen. Tira ama, baskaria! Oihukatzen zuten semeek egunero, beren eskola txoragarritik itzultzen zirelarik. Tira lastana, baskaria! Oihukatzen zuen Urdaburu jaunak egunero, bere lan zeharo zoragarritik itzultzen zelarik. Eta hemen daude 3 alperrontzi hauek hemen. Behin, etxeratu zirenean, semeek ez zuten izan nork errezibitu. Non dago ama? Galdetu zuen Urdaburu jaunak etxeratu zenean. Ez zuten inon aurkitu. Zorro bat ikusi zuten mahai gainean. Urdaburu jaunak ireki eta paper bat zeukan barruan. Urdeburuak jartzen zuen. Eta orain zer egin behar dugu, esan zuen Urdaburu jaunak. Otordua prestatu behar izan zuten, orduak eman zituzten egiteko, eta txerrilana zirudien, biharamunean gosaria prestatu behar izan zuten. Horrere, orduak eman zituzten, eta txerrilana zirudien. Hurrengo gunean, eta hurrengo gauean, eta hurrengoagoko egunean ere, esen Urdaburu anderea etxean azaldu. Jon, Josu eta Urdaburu jauna saiatu ziren etxean bere gisa antolatzen. Platerak inoiz garbitu gabeak ziren, arropa inoiz garbitu gabeak ziren, handik laster etxeak txarrikorta ematen zuen, Urdeburuen lekua, urdaletxean. Noiz itzuliko da ama? Galdetu zuten sotinka mutikoek beste txerrilana jate baten ondoren. Nola nahi duzue jakitea, egin zuen Urdaburu jaunak, erdi marmarka, erdi kurrinka. Gero eta marmar kurrinka handiagoak egiten zituzten hirurek ere. Gau batean, esen ezertzo ere gelditzen afaritarako. Ezin dugu besterik egin, soko guztiak miatu beharko ditugu hondarren batzuen bila. Egin zuen marmar kurrinka Urdaburu jaunak. Eta horretan hasiak zirela, azaldu zen Urdaburu anderea. Eta hala bazan edo ez bazan, zar dadila kalabazan, da irten dadila Zaiako plazan. Da kolorin kolorado ipuin hau amaituta dago.